Atzo Lokarrek eta Bakebideak Aieteko Foro Sozialean aurkeztutako gomendioekin bat egin du sortuk. Erreferentzia baliagarritzat jo ditu gomendioak. Gomendio horiek konponbide prozesua bideragarri egiteko erreferentzia baliagarria direla esan nahi du gaurkoan sortuk. Honela, alderdiak jakinarazi du foroak planteatzen duen ariketan parte hartuko duela. Sortuk jakinarazi nahi du foroak planteatzen duen ariketan hartuko duela parte, jarrera eraikitzaile eta posizio propio batetik. Era berean, gomendioek bake prozesuaren garapen eta bideragarritasunean ardura duten eragile guztiei eragiten diela adierazi dute, eta konpromisoz jokatzeko deia egin diete eragile politiko, sozial eta instituzional guztiei. Bake eta aterabide demokratikoak eraikitzeko konpromisoa exigitzen duen herritarren gehiengoaren aldarriarekin bat eginik, deia luzatu nahi diegu gainontzeko eragile politiko, sozial eta baita instituzionalei ere, dei honi modu eraikitzaile batean erantzun diezaioten. Amaitzeko, sortuk sinesgarritasuna kendu nahi izan die Alderdi Popularrak eta UPyDek egindako adierazpenei. Bi alderdiek gogor kritikatu zuten bake prozesua indartzeko foro soziala eta burlatzat jo zituzten bertan aurkeztutako gomendioak. Gure ustez adierazpen hauetan nahi propioak nahastu egiten dira errealitatearekin. Errealitate horrek berak egunerokoan gezurtatu egiten ditu horrelako baieztapenak. Eta zentzu horretan, iruditzen zaigu, adierazpen horien bidez, zarata egiten dela asmo garbi batekin. Eta hori da, hain zuzen, izkutatzea estatua dela eta bere aparatuak direla, hain zuzen, bake prozesua bideragarri ez izatea nahi dutenak.